Hamabost zauri, Karmele Jaio. Maitagarria benetan. Bere semearen besoari helduta etxean sartu den emakumea ikusi duenean, Arregi jaunak lixa papera sentitu du zamatik behera jaisten. Ondorioz, ez zaio hitzik atera semeak emakume hura bere neska lagun bezala aurkezten dioenean. Ezinezkoa da, ezin da bera izan. Nola izango da ba bera? Pentsatu du Arregi jaunak. Baina beraren gana urreratu eta kaixo, Virginia naiz esanez, masailetan bi musu eman dizkionean, Espain mamitsu haiek ezagutu ditu. Gau batean, Sevillako hotel bateko gelan bere gorputzeko bazter eskutuenak musukatu zituen putarenak dira. Orain dela 3 edo 4 urte ospatutako eraikuntza kongresuan gertatu zen. Emazteak esan zion igandean sin falta egon behar zuela etxean. Gonzalo neska lagunarekin etorri behar zelako. Gonzalok lehenengoz ekarri behar zuen neska lagun bat etxera eta horrek urduri zeukan Arregi Andrea. Notiziaren bat eman behar digu, ziur nago. Errepikatu zuen behin eta berriz etxeko bazter guztietatik aste osoan. Kantari zebilen etxetik. Semeak azkenik neska formal bat aurkitu eta familiaren aurrean aurkeztu behar zuela burutik ezin kenduta. Hiriguneko pisuan bizi zenetik ez zeukaten haren bizitza pribatuaren inguruko notiziarik. Neskameak gonbidatuen txaketak jaso dituen bitartean, Arregi jaunak zeharka begiratu dio Virginia izeneko emakumeari, ezagutuko duen beldurrez. Baina Virginia delakoak ez du sorpresa aurpegirik jarri bera ikusi duenean, eta ez dirudi urduritu denik. Ez duela ezagutu ematen du eta lasaiago sentitu da Arregi jauna. Afarian zuhur agertu da emakumea eta manera onak erakutsi ditu. Ez da elkarrizketa batean ere sartu aurretik norbaitek galderaren bat egin arte, eta behin eta berriz egin du buruarekin gora eta behera, baiezko keinua, bere mutil lagun Gonzalok hitz egin duen bakoitzean. Eta une oro mantendu du Uribarre lotxatia. Gonzalok behin eta berriz galdetu dio, isilka, gustura dagoen, eta berak burua gora eta behera berriz ere, baietz esan dio, oso gustura dagoela, egoteko lasai. Ergelau maite minduta dago, pentsatu du Arregi jaunak, puta batez maite minduta. Arregi jauna berotzen hasi da, itxura mantendu du orain arte, baina sopa hartzen bukatu duenean, izerdi tanta batzuk sentitu ditu kopetatik behera eta Espain zapiarekin zikatu ditu. Lehenengo unean emaganduak ezagutuko zuelakoan beldurtu egin da, baina orain ezagutu ez duela ohartzean bere jarrera guztiz aldatu da. Aurrean, Gonzaloren alboan ezerita duen emakumeak, semea eta honekin batera Arregi familia osoa engainatu nahi duela sentitu du, eta aurpegia gorrituta, ausardiaz, emakumeari begiratu eta ia Espainiak mugitu gabe esan dio. Virginia, lanik egiten duzu ala ikasten ari zara? Esaldia Malesiaz bota du eta geldi-geldi geratu da, egiza txakurra harrapakinaren aurrean bezala. Orain hizkuntzak ikasten ari da, bota du azkar Gonzalok. Hizkuntzak bai polita, eta baligarria gainera. Esan du Arregi Andreak mahaian daudenei begiratu gabe eta bekainak altxatuz neskameari arraina ekartzeko aginduz.
Bai, baligarria benetan, pentsatu du Arregi jaunak kongretsuetan bereiziki. Virginiak bitartean, baiezko keinuaz erantzuten dio mahaian esaten den guztiari, eta ez dirudi Arregi jaunak egin dion galderak urduri jarri duenik. Irribarretsu jarraitu du. Legatza bukatu dutenean, Arregi andreak solaira pasatzeko gonbita egin die, kafea hartzera. Gonzalo eta Virginia bata bestearen alboan eseri dira sofaren gainean, eta Arregi senar emazteak sofaren aurrean dauden butaketan, orain itxalita dagoen tximiniaren alboan. Arregi jaunaren begiak Virginiak biztan utzi duen izter arteko angelu beltzean daude itxatzita. Sofan ezertzerakoan gonak gora egin baitio. Arregi andreak bitartean hitzez bete du gela. Sarritan gertatzen zaio. Zer esan ez dakinean hitz egiten duela. Une batez, bere aurrean biluzik dauden izter haien lehentasuna gogoratu dezakeela iruditu zaio Arregi jaunari, eta urduri, gero eta mugimendu gehiago hasi da egiten butakaren gainean. Airea falta zaiola sentitu du. Ez daki ez zitzarioak edo haserreak sentiarazten dion berotasuna, baina ez da ondo sentitzen eta eskuin eskuan duen purua ere ezin du ahora naturaltasunez eraman. Jaiki egin behar izan du butakatik eta komunerako aitzakian egongelatik atera da. Arregi andrea kezkati geratu da. Ez dira 15 minutu senarra azkeneko aldiz komunera joan dela. Jakin minez, butakatik jaiki eta ur pizka baten bila doala esan da. Korridorean barrena sartu da. Komunera heltzean senarra ez dagoela ikusi eta logelako komunera joango zela pentsatu du. Logelara sartzean balkoian ikusi du senarra, purua eskuetan kalera begira dagoela. Ondo al zaude? Bai, aire pizka bat behar nuen, besterik ez. Jatorra da, ezta? Neska zintxoaren itxura du. Arregi jaunak ez du erantzun eta emaztea hizketan ari den bitartean kalera begira geratu da. Egongelara bueltatu behar dugu. Berri garrantzitsuren bat eman behar digutela uste dut. Zer? Galdetu dio Arregi jaunak. Zer izango da ba? Zuk zer uste duzu? Gonzalok 30 urte bete ditu eta lehenengo aldia da etxera neska bat ekartzen duena. Ez duzu uste zerbait esan nahiko digutela? Ez, erantzun dio azkar, zakar. Eta logelara lehenengo eta gero komunera sartu da. Arregi andreak putz egin dio lorontziaren gainean jautsitako puru hutsari, eta egongelara itzuli da. Bitartean, Arregi jaunak komuneko bidetaren gainean dago eta eserita. Eskuekin buruari helduz. Esan egin behar diot, pentsatu du. Purua komunetik bota ondoren. Semeari aurrea hartu du. Honek inolako berririk eman baino lehen. Egia osoa esan behar dio berak. Ergelau maitemindu eginda, pentsatu du berriz ere. Aurpegia iturriko urarekin bostitzen duen bitartean. Gustatzen al zaizkizu landareak? Egongelan sartu bezain laster emaztearen ahotsa entzun du, Virginiari galdezka. Asko gustatzen zaizkit, erantzun du ama Virginiaren ahotsarekin. Puta, pentsatu du Arregi jaunak. Zatoz ba lorategira, ikusiko duzu. Egongelatik atera dira emakumeak. Arregi jaunak eta semea bakarrik geratu dira. Bata bestearen aurrean. Gonzalo,
Bai, aita, zer? Ez da maitegarria? Bai, maitagarria da. Aita, zerbait esan behar dizut. Bai, seme, nik ere. Aita, ezkontzea pentsatu dugu. Txora-txora eginda nauka. Nire bizitzako emakumea dela uste dut, aita. Aurreratu egin zaio. Semea aurreratu egin zaio eta Arregi jaunak aginka egin die Espainiei. Semearen begi argituak ikusi ditu eta egia esan nahi, baina ezin du. Butakatik jaiki eta edari altzaritik atera duen likoreaz kopa bat bete du. Seme, bai aita? Gonzalo, nik uste dut benetan maitegarria dela Virginia. Zorionak. Besarkada handi bat eman dio semeak. Urteak dira ez duela semea hain gertu sentitu. Eta Gonzaloren beso sendoen artean dagoela. Patuaren zaplatzeko sentitu du. Etxeko atearen ondoan bildu dira denak eta neskameak gonbidatuen txaketak ekarri ditu. Berriz ere besarkatu du Gonzalok bere aita eta Virginiak berriz ere bi musu eman dizkio mazailetan. Eskerrik asko, benetan eskerrik asko esaten dion bitartean. Irribarretsu sartu dira Gonzalo eta Virginia kotxean, gurasoen etxetik atera diren bezala. Errepide nagusira irtetekoz topean gelditu dira eta Gonzalok konplizitate begirada bat bota dio neska lagunari. Pozik dago. Gurasoei Virginia gustatu zaiela uste du eta Virginiari gurasoak. Ezin du gehiagorik eskatu. Gainera, pentsatu du ez direla zertan ohartu behar inoiz Virginiaren iraganaz. Lasaiago orain, galdetu dio emazte gaiari. Virginiak ez dio erantzun. Leihotik begira dago, ez diola entzun ematen du.